Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Aezkoan gaude, eta ezagutuko ditugu bai Aezkoako bailara eta baita ere Iratiko oiana. Oraintxe bertan, Aristokiko behatokian gaude, hortxe daukagu Aribe, eta baita ere hemendik ikusi ditzakegu bai Iratiko ibaia, eta bai hemen inguruan daukagun Aristi, Eder eta Arraldo jau. Oraintxe bertan, Inklusaldeako zubian gaude, hementxe daukagu Iratiko ibaia, eta historikoki Irati ibaiak bertako basogintza laguntzen zuen, baita ere gero 20. mendean, Gipuzkoako industria olako kriston bultzada izan zuenean, argiaren beharra zaukaten, eta baita ibai hau, nahiz eta Gipuzkoatik urrun egon, erabili zuten argindarra sortzeko eta argindarra hau Gipuzkoa eramateko. Gipuzkoara baino lehen, baita Oroz Betelu inguruan badago zentral handi bat, eta baita erabiltzen zuten bertako zerrategiak eta funtzionatzeko. Gainera, basogintza bultzatu zuen, zertaz, ibai gora hor daukagun Iratiko oiana, baita adibidez bertako Aristiak, Bagoak, Pinuak, zuhaitz hauek moztu ondoren, almadiak sortzen zituzten eta almadiak hemendik jaisten ziren.
Iratiko ibaiak bertako basogintza eta baita ere bertako industria edo gutienez industria mugitzen zituen zentralak bultzatu zituen, baina ez hori bakarrik, baita bultzatu zuen bertako turismoa. 19. mendean, baita 20. mende hasieran ere, modan ziren bainuetxeak eta hementxe daukagu Iratiko bainuetxea. Hemen daukagun eraikin estu hau da edo zen Iratiko bainuetxea, eta honate adibidez pertsonai famatuak etorri ziren. Hemingway, berak Ameriketatik Iruñara etortzen zenean, San Ferminetara eta hemen pasatzen zituen bere bestonduak. Alde batetik, arrantzen aritzen zen Iratiko ibaian, eta gero berriz nolabait ere bere buruko minak hemen kentzen zituen. Oraintxe, Aribeko zubian gaude, Erdi Aroko zubi ederrontan, eta neregi bereko aldean, hor dugu Aribeko herria, eta noski hemen Irati ibaia. Kontutan izan behar dugu, garai batean hemendik jaisten ziren almadiak. Hau da, Iratiko basoetatik eta mozten zituzten zuhaitzak, bai baguak, bai pinuak eta baita aritzak ere, gero zuhaitz hauekin olako balsa erraldoiak egiten zituzten eta hemendik jaisten zituzten balsa handi hauek.
Ordaizetako herrian gaude, eta hemen ikus dezakegu orrio bat berez hemen garaiak izena dute, eta hauek batez ere ziren mota guztiko jakiak gordetzeko. Hemen, garai batean, sartzen zen, bai ogia edo garia, gero ja 18. mendetik eintzin patatak, eta hemen ikusten ditugu olako pilastrak, olako hanka batzuk, berez, hemengo harri hauek izanen ziren, nolabait ere, xaguak eta arratoiak eta biltegi barruan ez sartzeko, eta Nafarro osoan badaude mota ontako 22 orri edo garaiak, eta horietatik 15 hemen aurkitzen ditugu Aezkoan. Oraintxe bertan, Orbaitzetako arma holan gaude. Eta hemen dugu Josetxo Ubau, Iratiko mendizaina, baina gero baita ere lan egiten duzu Iratiko etxolan edo turismo bulegoan. Bai, hala da, bai. Mendizaina dugu izena, baina batez ere ematen dugu informazioa etortzen den turista hori. Eta hementxe justu hemen daukagu orduan arma hola, ezta? Hau, 18. mendeko lantegi erraldoia. Bai, izango du hektarea bat inguru eta badago solairu egina. 3 solairuetan, ezberdinetan, beitikoa, garrantzitsuena izango dena, erdikoa eta goikoa izango zirela etxe bizitzak eta. Eta hemen, naski, zakit gaur egun zenbat biztanle bizi diren, orain auzo honetan? Hemen auzo honetan biziko dira ez tamar. Ez tamar ere. Baina 18. mendean 500 bat lagun bizi ziren. Bai, bere epokarik garrantzitsuenean 500 bat langile bizi ziren bere familiekin eta bai. Eta hau, lantegi hau sortu zen nolabait ere, herria berak oianarekin, Iratiko oianarekin daukan harremanaren ondorio, ezta? Bai, hemen badauka historia kiribildu bat. Honera etorri ziren Eugiko armaola akitzean, hango baso guzti akitzean, etorri ziren honera eta ikusi zuten leku parejea oso ederra zela. Eta orduan etorri ziren Espainiako erreinutik orduan, eta egin zuten nola da? Horako proiektu bat? Bai, proiektu bat, eta Aezkoako jendeari proiektu horretan eman zieten pliego batzuk, eta firmatzeko garaian egin zuten Aezkoan den bazkaririk famatuena. Famatuena, ze alkohola bat zegoen, hemengoak mozkortu zituzten, aldatu zituzten pliego batzuk, zera horietan, eta horren ondorioz, basoa, Iratiko Aezkoako parteko basoa, egon zen 200 urtez Espainiako estatuaren eskuetan. Eta berez Aezkoako nazena egon zen 200 urtez Espainiako estatuaren menpe eskuetan. Orduan gutxi gora bera, gaur egun adibidez, enpresa handiak egiten duten jokaldi hori, ezta? Olako herri batzuetan eta horrela, gauz bat eskaini, gero gauzak erabat aldatu. Hori da, letra txiki guztiak irakurri behar dira biziki ongi, eta hemen hori pasatu zen. Eta bai,
Hau izan da, bultzakada eman nahi zaio honi, baina bere garaian izan zen nahiko desastrea, gerrateak ekarri zituenak, erakarri zituenak, herriak erre ziren, suntxitu zen, berreak zen, zakit historia nahiko luzea eta... Bai, eta noski, karo, hau parejea ezin hobea, olako lantegi bat sortzeko, azken finean daukate iratiko jana, kintoko jana baino askoz handiago, bezaldetik baita ere daukate erreka, eta gero baita naski burdin meategiak ere, ezta? Bai, hemen ingurua ikusi zuten eta ikusi zuten hiru gauza horiek, beharrezkoak direnak olako ola bat eraikitzeko, gertu zituztena. Erreka justo erditik pasatzen da, ikusiko dituzute arku pila bat dituela, bi aldetara ikatza, burnia, badute labeak eta ibaia mekanismo guztiak mugiarazteko, burnia hemendik gertu ekartzen zuten mandoz eta bar, nahiko gertu, eta batez ere egurra. Hemen iratiko basoa, iratiko jana dela ia 18.000 hektarea dituen basoa da. Eta egurra ez zuten sautuko, baina hortxe ibiliko ziren. Bai ez, orduan hemengo zuhaitz gehienak edo bai zati handi bat erabili zuten ikatza egiteko, ikatz horrekin norbait ere burdina ere lantzeko. Eta ze arma motak eta egiten zituzten hemen? Hemen bere garaian batez ere egin zirena zen bolak, kainoizko bolak. Bolak, hortxe gaztategi, hemengo gaztategian baituzte batzuk gordetuta, ikusiko ditugu nahi baduzue gero. Eta batez ere bolak, gero kainoi batzuk ere egin omen ziren, eta gero azkeneko berrikuntza eta gero batez ere egiten ziren burnizko lingoteak. Eta hemendik eramaten ziren Asturiasera, eta han erabiliko zituzten edo zertarako, armak egiteko edo zertarako. Eta orduan hoxe ez, erran bezala, paraje ederra, olako lantegi bat sortzeko, baina arazo bat baitzaukan, muga, hementxe bertan dago, hau da, hemen daukagu bai Nafarroa, Siberua, hau da, Frantziako estatua, eta orduan bi estatuen arteko liskarretan eta gerretan eta horrela, noski sobera gertu, ezta? Sobera gertu, bai, erranditu lehen bezala, gerrate haunitze erakarri zituen, egon zen Frantzien esku, ere, demoralditxo batez, berrikuntza nahiko garrantzitsuak egin zituzten, garai horretan, eta gero berriz ere Espainiar estatuko esku geratu zen. Batez ere, lau edo berrikuntza egin ziren. Oraintxe bertan, orain, ikusten duguna, batez ere, ikusten ditugu aztarnak. Hau da, gaur egun erabat suntsituta dago, dauden pareta batzuk eta ikusten dira. Bai hemen daukagu, auzoa, suposatzen dut, garai batean, orain baino askoz etxe gehiago egonen zirela hemen, eta gainera baita eliza, gaur egun ikuilua dena. Bai. Eta gero baita hemen lantegian famatuak dira arkuak, ezta? Hor eta erreka zarkatzen du lantegi erdi-erditik. Garrantzi gehien daukana dira behiko aztarnak, batez ere zuk erran duzun bezala arkuak, baitula 17 inguru, 17 arku inguru, ez badira hobetzen joango direla mantxo lurrera jausten, eta bi labe ditugula hortxe ditugu bilabe, eta hori dira garrantzi handia dituztenak. Zeren oso modernoak, bere garairako oso modernoak izan ziren. Eta hemen hori, Eliza erran duzun bezala, orain ikuilua daukagu, baina badauka bere frontoitxua barruan, eta hemen dago kuriositate bat, nola burni haunitz zegoen, hemen izan zuten bere garaian frontoi bat eta paitak ziren burnizkoak. Ez dakit zelekutan zehatz-mehatz non izan duzen, baina bere garaian izan zuten frontoi bat burnizkoa. Burnizkoa. Burnizkoa, bai.
Ba, joan gaitezke orduan pixka bat lantegia edo gutienez lantegien aztarnak ikustera, ezta? Bai, guazen ba. Horbaizetako arma olare, horma zarrak, suzko ekaitz dardartxu guziak, jaurutik iaz jasanik, kondaira urratu baten, ezaugarri bezala, soilki bakar dadean gelditua. Baitahatiko izko bidea, errekak ieskorra doa. Argi ez maite mintalen minez, etengabeko joanean. Ezetasun orlegiz, itzala jauntziaz, tauraren murmurio zoroak antxendu aurkitzen oihartzunaren lilura. Norotasun sarkorra darion jaure sendoa. Ba, egiarran lekua ederra da, arras interesgarria gainera, baina tamalez itxita dago. Bai, hori da pero bakarra, ez? Ez? Bai, pena da, holako leku hain garrantzitsua, hain historia handikoa, itxita egotea. Batez ere, behiko partea, baiatuta dago ziurtasunagatik, ikusten duzuen hola dauden parita guziak, erraz jausten aldirenak. Hemen horretarako ari dira orain lanean, zuhaitz paitan ateratako zuhaitzak mozten, zera labea garbitzen, paitak ere pixka bat mantendu nahi dituzte, pixkanaka badoa, badakigu hau armaola oso handia dela, diru hauniz behar dela, bai Aezkoatik, Nafarrotik, Espainiatik, Europatik eta leku guztietatik, eta horretarako ere badago crowdfunding proiektu bat. Edonork diru laguntza ematen alduena, eta horri esker pixkanaka olako hainbeste historia daukan leku bat berreskuratzea. Bai ez, azkenian baita, ez, oreka hori lortzea, ez, hemen natura naski badirudi berriz ere berreskuratu nahi duela bere lekua. Baina gero gertatik baita, naiz eta hau garai batean armaola bat izan, gaur egun historia aldetik, baina gero baita arkitektura, arte aldetik eta badauka baita bere garrantzia. Bai. Eta orduan oreka hori lortzea ere zaila izaten da. Bai, hori da, utzi barko zuten pixka denetari, zati bate basoz nola ikusten, nola eragiten dion basoak zera olako ruina batzuei, eta politak diren zonaldeak berreskuratu. Bai, pixka naturari utzi bere lekua, baina turistei ere bere lekua badaukara bisitatzeko. Orduan ja lantegiak alde batera utziko ditugu eta orduan ja orain zuzenean sartuko gara naturan. Hori da.
Goazen nire ofizinera eta han azalduko dizuet beste gauzatxeren bat. Bagoaz ba? Venga ba. Gure naita ezinezko izate hautsiaren irudia burtua. Zartu egia dagoen gure izatearen mina. Isurtzen ari den sabel sofritua. Ba, orduan oraintxe bertan ja Iratiko Oianan gaude. Bai, nire bulegoa hortxe hementxe inguruan dago. Eta hemen hau deitzen diogu Arrazola ingurua. Arrazola. Tokio niri Arrazola dauka izena. Eta hemen, oraintxe bertan hemen baditugu olako bago eder batzuk. Iratiko Oianak noski badauka bere garrantzia baita ere naturaldetik, ekologia aldetik. Bai, lehen batez ere ziren mendiko lanak egiten zituztenak, ikatza lortzeko, barrankadak edo almadia jeisteko ibaietatik, eta orain batez ere ustiatzen da urtero zonalde bat, egurra eta zura ateratzen da, baina batez ere turistikoki probesten da gehien bat. Eta nekazaritza. Bai, hori da, ahaztu zaigula eta nekazaritza, bai. Nekazaritza. Hemen gainera iparraldeko eta ezkoako abeltzainek edo juntek badaukate hitzarmen bat bezala, hiru behien modukoa. Hemen pagatzen da hainbat buru, hainbat sosa pagatzen da, eta sartzen dira hemengo larreetan. Eta bere asko biltzen dira, bai. Ze batez ere irati deitzen zaio Irati Oiana, baina batez ere dira larreak eta basoa. Izango dira gutxi gora bera 150 larreak eta 150 basoa. Ba, ikusi ditugu baita ere bidean, gutienez bi gaznatei. Orduan baita ere gaznaketa egiten dira, eta orduan pixkanaka baita ere oraindik ere bizirik dago, ezta? Hemen bertan nekazaritza. Eta gero baita beste landare motat ditugu hemen edo bagoak, baina gero baita ere, baitugu baita ere batez ere mendietan edo mendi tontorretan beste zuhaitz motak, ezta? Bai, hemen badago denetarik. Lehenbizikotik hasi barko ginen Irati osatuta dago 4 baiaretaz, bi Nafarroa garaian partean, Zaraitzu bat izango zen eta gu gaude Aezkoako zatian. Eta iparraldeko zatian badago Garatzi eta Basaburua Zuberoa partean. Eta Aezkoa partean gehiena pagoa da. Gero badaude zuhaitz solte batzu, solteak, aritza, asko daude, baina batez ere pagoa, eta Zaraitzun pagoa eta Izeia. Horregatik da, Europako bigarren basoa Izei eta Pagadien artean. Selva Negra, Alemaneko Selva Negra eren atzetik. Eta honat etortzen diren turistak, etortzen dire batez ere ibilbideak egitera, edo zer daukat hemen adibidez hemen ikusteko, hemen basoa ederra da, baina gero baita ere baditu Urjauziak, daukagu baita ere Irabiako urtegia, eta pixka bat gauza hauek ikustera etortzen dira, ezta? Bai, jendea etortzen da naturaz disfrutatzeko, olako baso bat edozein lekutan ez dago. Paseo txiki bat egiteko edo paseo luze bat egiteko. Batez ere jendea nahi duena ikusi entzuna daukana da Uharka, Irabiako enbalsea. Binon, leku hortaz aparte, badaude ibilbide oso politak. Hemen Arrazolan bertan baditugu ibilbide, binon direla zoragarriak. Direla denak senda, ez dago pista zati bat bakarrik. Eta dago dena baso artean, larre batzuk, badago ibilbidei buruz, daude nahi duzun guztiak edo gehiago.
Gu tamalez, hemen bukatzen dugu gaurko ibilbidea. Orduan, mila esker, Josetxo. Bai, mila esker zuei eta hemendik gonbidapena luzatu nahi diet bastandarri guztiei eta eta ikusten gaituzten guztiei. Hementxe egongo gara zuei esperoan eta etorri nahi duzutenean. Erran bezala, guk orain bukatzen dugu gaurko ibilbidea, hala ere, berriro etorriko gara, baina, hoxe, ja kamari gabe eta lasai-lasai. Orduan, guk ere, beste bat arte, agur. Agur, oio! Ta eguneroko bakardadean isil-isilean ne horrere ohartu gabean suzko burdinezko zizpazko Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.